Abenduan beteko dira 4 urte, Jon hiltzela 19 urterekin. Haren ama Carmenek dio, bere hitzak dira, dolua prozesu individuala da. Ez du eperik eta mina sentitu egin behar da. Lehenago edo geroago. Gurekin da Carmen Amezua. Kaixo, Carmen. Opa, Carmen, arratsaldeon, ongi etorri. Ongi etorri. Leno, Carmen, 4 urte dira Jon hiltzela. Bai. Zer modu zaude? Ez dakit, ondo esango nuke, ez dakit. Bizitzarekin konektatzen berriro. Egunak izaten dira, Dolu ezta? prozesuan. Eta nola daramazu dolua, Carmen? Bueno, ez da erreza hitz baten esatea, ez nola daramazu, ez dakit. Dolu, Maitane komentatu du, prozesu bat da, prozesu individuala, bakotxak bere dolua pasatu behar du, ez? Eta ez daude bi bardinak, eta ezin dira konparatu, eta ezin da bizi behar da dolu prozesu hori. Egia da, nik esan behar dut nire prozesuan, egia da hasieran sentitzen dozuna da mina, eta ez dago besterik nire kasuan behintzat, mina itzela. Inoiz imaginatu ez dozun besteko mina, ez? Enuen bentzaten existitu ere egiten zenik hainbesteko minik. Baina, bueno, gero egia da, bueno, guela hasieran olako babesgune bat bilatzen dozu, ze mina haina handia da, ez? Haina handia da, igual bapatean ezin dozu horrekin. Baina argi daukadana da, lehenago edo beranduago min horrekin konektatu beharra dagoela aurrera egiteko. Bestela ezinezkoa da ez aurrera egitea. Eta, bueno, baina bakotxa bere momentuan, bere ritmoan, eta nik esango nioke jendeari ez prisarik ezartzeko. Eta gizarteak askotan behartzen gaitu. Zuek komentatu duzue hasieran 4 urte pasatu dira, ez? Eta jendeak esango du, 4 urte ondoren, ez da? Asko da, pentsatuko du jendeak. Ez, asko da. Ez da, ez asko, ez gutxi. Bakotxak behar duena, eta ez dago eperik. Bakoitzak behar du bere denbora. Babesa aipatu duzu, Carmen, zuek babesa izan zenuten, sentitu zenuten, hilabete egontzen desagertuta Jon, eta 600 lagunek, edo 600 lagun inguruk lagundu zuten bilaketa lanetan. Hor, ez zineten bakarrik sentitu, zineten bakarrik egon. Ni zerbait esan behar badut, hilabete horretatik eta izan zen tortura bat, hilabete hori suposatzen duzuen moduan, baina gerora begiratzen duzu, eta benetan nire bizitza osoan ez du denborarik izango behar ditudan eskerrak emateko, han inguratu zen jenteari. Elkartasun uholde hori izan zen ikaragarri, niretzat opari bat izan da hori, egia esan elkartasunean ja nuen asko sinisten, eta hor argi ikusi nuen baietz, eta hor sentitu genuen elkartasuna, hurbiltasuna, maitasuna, asko lagundu zigun, eta izan zen ikaragarria benetan. Berriro ere eskerrak han egon ziren guztiei. Ez naiz nekatuko eskerrak ematen. Carmen, hilabete izan zen, ondoren jaso zenuten heriotzaren berria, eta zuk zure burua xok egoera batean ikusi zenuen. Bai, noski. Claro. Eske oso zaila, naiz eta hilabete horretan pentsatu horrela izango zela, beti dago esperantza txikitxo bat, ez? Eta, bai, oso heriotza traumatikoa izan zen, eta bai, klaro, txok egoera baten gehatzen zara, zure mina, lehen esan duz, mina sentitzen duzu eta gero zure bizitza hankasgora jartzen da. Gu esate baterako ginen, ez dakit irudikatzearen modu batean, 4 hainkako mai bat, eta batean hanka bat desagertzen da, beraz, mai hori Kilikolo gelditzen da. Kilikolo geratzen da, eta orduan beste 3 hainkak, mogitu behar dira eta birkolokatu, oreka berriro ere bilatzeko, eta hanka bakotxa, deko bere prozesua, eta ez da erreza, eta mai hori inoiz ez da izango lehengo maia. Inoiz. Beraz, orain mai... Beste, mai bat, izen alda mai egonkorra, eta ona, eta zoriontzua, baina ez da beste mai bat, beste bizitza bat. Orain mai berri bat eraikitzen ari zarete, ze argazki politak ekarri dizkiguzun?
Carmen? Bai, bai. Bai, hemen badirudi agurtzen dagoela bera, ez da? Agurtzen. Oso polita da, bai. Oso maitagarria. Argazki hori. Hau ere. Hau sare sozialetan agertu zen. Ni jarri nuen desagertuta zegoenean, bere urte betetzegunean. Pentsatuz, nunbaiten badago, galduta badago, edo zerbait ikusterakoan, ez bada konturatzen ikusterakoan argazkia gogoratuko du. Oso argazki polita, bioi gustatzen zitzaigun asko argazki hori. Carmen, zuk noiz esan zenuen edo noiz sentitu zenuen bizitzen jarraitu behar dut? Eutsi egin behar diot honi? Eske hasieran lehen esan dudana, ez? Min hori sentitzen dozunean, heldu zen momentuan nun pentsatu nuen, ni ez dakit bizi ahal izango nazen min honekin. Ez dakit posible dan bizitzea min honekin, ez? Eta orduen, momentu horretan erabaki behar duzu, bizi nahi dut edo ez. Eta erabaki nuen, bizi nahi nuela. Eta orduen bizi nahi banuen, horretara jarri behar nintzela. Mina hor dau, eta hor egongo da betirako. Nik ez dut uste min hori desagertuko denik, ze mina maitasuna baino ez da. Eta maitasuna ez da desagertuko, beraz, mina hor egongo da. Baina, karo, min hori gestionatzen ikasten da, bizitzen berarekin, eta horretan, dolu prozesua hori da, ez. Azkenean, hor dago, min hori ez da desagertuko, baina sufrimentua bai. Sufrimentua bai desagertzen da, edo baretzen da, edo gutxitzen da, edo beste modu batera. Ni bizi dut min hori beste modu baten. Orain gainaz, argazkiak ikusteko, eta, klaro, nola ez du botako faltan, nire semea hori ezinezkoa da. Klaro, botatzen dudala faltan, eta, klaro, min ematen didala berriro ez bezakartzea, hori horrela da. Baina begiratzen ditut argazkiak eta pentsatzen dut, baina hori ere bizi izan dut. Eta eskertzen dut horrek 19 urte. Beraz, Carmen, orain zer ari zara, beragabe bizitzen ikasten? A ber, nola azaldu. Nire semearen, nire bizitza, nire semearen presentzia sekulo baina handiagoa da. Nire semea nire barnean dago. Nirekin daramat momenturo. Beraz, ez naiz berarik gabe bizi. Bera hil eginda, ez dago, faltan botatzen dut asko, baina, hemen dago. Eta nirekin daramat beti. Beti eta beti. Eramango du nirekin. Hori zalantzari barik. Orduan, bera gabe, bai, zentzu batean bai, baina, nirekin dago. Berarekin ere bai. Berarekin ere bai. Bera gabe, baina berarekin ere. Berarekin, bai. Bai, dudaiparik. Carmen, eta lehen esan duzu ez da, zoriontsu sentitzen zarela 19 urte horietan berekin pasaduzun guztiagatik, ondoan izan duzulako. Bai, eta eskerrak ematen ditut, eta berari eskerrak ematen dizkiat. 19 urte horiekatik, bai. Gehiago nahiko nuke, gehiago izan balitza, eta nire ondoan egotea, klaro, noskiz, klaro baietz, baina bai, eskertzen dut. Batzutan, pentsatzen dozunean, ez gau ingo banu, ero hau bestea, edo ez tekiz zer, batzutan, solako zera. Eta ez da posible, azken finean heltzen zara espazan jaio, baina ez da pentsatu ere. 19 urte horiek merezi izan dute. Berri zen lagunek eta familiak oso agur unkigarria egin zenioten? Nik esan behar dut, kriston familia daukadala, egia da. Hori ezin daukatu, nire nebarrebak, nire koinetan, nire loak, egon ziren, egon dira, egon daude eta egongo dira zalantzabarik, beti egongo dira hor. Eta ni oso zorionekoa naiz, lagun oso onak izan ditut. Eta esate baterako agur hori, maitasun handiz prestatutako agur bat izan zen. Prestatu ziguten,
galdetuz oinarrizko gauzak, baina beste guztia egin ziguten, etxekoek eta lagunen artean. Eta honen dira jontzun lagunak, olako, oso bertzo polita abestu zioten, ere kuadrillakoak. Eta lagun oso onak ditut, entzuten dutenak, isiltasunean zurekin daudenak, nirekin negar egin dutenak. Baita ere, tortilla bokadillo ederrajan zerbeza batekin nire ondoan sofan pelikula bat ikusten telebistan. Osto suerte handia daukate ditudan lagunekin, egia da, zorionekoa naizela, baila horretan. Horrei ere, mila esker. Argazkiak ikusten ari gara, bera hiltzen tokikoak, okerrez baldin magaude. Hortze bertan hiltzen, bai. Eta zu ara ere joten zara tarteka. Bai. Zertarako? Bueno, berarekin egoteko. Nire izketaldiak egiten ditu berarekin. Eta, bueno, egia da, askotan bakarrik joatean gustatzen zait. Ze, bueno, da nire tartetxoa berarekin egoteko. Eta, bueno, da toki nitzako oso toki berezia, hor hil zen, hor pasatu zituen bere azken orduak. Eta horra eraman genuen harri hori, gure baserriko harri bat da. Zergatik harria, barkatu? Berak asko maite zuen gure bizigaren baserria. Askotan esaten zuen, bueno, niri loteria tokatu eskero, gastatuko nuke zuek bideiatzen bialtzeko, ni bakarrik gatzeko etxean, ez? Edo ez dakit nire harribari nola ordainduko diodan, honen erdia, niretza bakarrik geratzeko. Bueno, oso asko maite zuen baserria, eta orduen baserriko harri bat eraman genuen, bai, ez dakit, igual zirkuloa osatzeko. Lehen galdetu didazue eta ez dut esan barik utzi nahi. Aurrera egiterakoan aipatu ditut lagunak eta familia eta bidegin aipatu nahi dut. Ze ni momentu konkretu baten, formakuntzan beharra sentitu nuen, dorduta zenekilako ezer. Eta hasi nintzen formatzen eta formakuntza horren bitartez bidegin ezagutu nuen, eta niri asko lagundu diate, bideginekoak, bai Izaskun eta bai Itsasok. Eta gero nola ez, bideginen nago guraso, seme alaba galdu dituzten guraso talde batekin. Ebetariko baten bat egongo da hor bestaldean, bezarka da estu bana, zuei. Eta horrek ere asko lagundu dit. Hor, konpartitze horrek oso aberasgarria da, eta jasotzen duzu asko, eta eman ere. Eta hori jasotze eta emate horrek niri bentsat asko lagundu dit. Eta besteak zure mina ulertzea, ez da hor elkar ulertze badago? Bai, da hori zure esperientzia eta besteak, eta hori konpartitze horrek, bueno, bai. Ni jenteari esango nioke momentu baten sentitzen bada ezin da bela aurrera egin, batzuk egiten dute oso ondo bakarrik, baina sentitzen badute ezin dutela laguntza eskatzeko. Laguntza eskatzeko, Hortara etorri zara baita ere, ez da? Zure burua eskaintzera, inor laguntza beharko balu, zu zaudela esatera? Dudaiparik. Osea, nik uste dut, ni prest nago, edo nori laguntzeko, nire esperientzia konpartitzeko, hitz egiteko, entzuteko batez ere. Nik uste dut entzun egin behar dela, batez ere dolu prozesua dagoen pertsona bateri entzunen bezaio. Baina bai, eta laguntza eskatzea behar dugunean nik uste dut oso importantea dela. Ez gaude bakarrik, eta ez gara bakarrak. Ez bat eta ez bestea. Beraz, bakarrik ez sentitzea, eta jakitea bakarra ere eza dela, min horretan ez badago dela beste pertsona batzuk ere. Min hori sentitzen dutenak, ez? Nire bentzet asko lagundu dit, eta oso aberasgarria izan da niretzat. Guk ere badaukagu lagun bat, gure bidean, Maitane Ormazabal, eta hortxe dago, zuri galdera batzuk egin nahi dizkizu, beraz, gusto baduzu, joango zara Maitaneren gana? Bai, noski. Eskerrik asko. Zuei. Kaixo, Carmen. Kaixo. Mila esker, ona etortzagatik eta gauzatxo batzuk esan duzu ez, mina, maitatzearen prezioa mina da,
eta mina jasa dezakegu maitatzeagatik, hasik jarrai dezagun maitatzen eta min hori sentitzen. Bai. Hemen, Carmen, zein da egin dizuten galdera, komentario, deseroso edo mingarriena? Ba, egia esan ez dut horrela komentario deserosorik jaso, edo jaso badut, ez dut horrela bizi, ezin dut esan, nik uste dut jentea bai batzutan deseroso sentitu dela, ez dakiela, jenteak ez dakiela zer esan, inguratzen da, bai igual esaten dute zerbait, baina ez naiz geratu ezerekin min egin didan zerbaitekin. Ez da egon ezer min egin didanik. Eta egia da, batzutan jenteak ez dakiela, ez gaude ohituta. Ez gaude prestatuta, ez? Ez gaude prestatuta horretara. Eta horako sufrimentua duen pertsona baten aurrean ez dakigu zer egin. Eta bakarri da, inguratu, besarkatu eta listo. Ez da esan behar, edo... Baina, bueno, ez gaude, ez dakigu zelan egin. Agian jonetaz ez galdetzeak min egiten dizu? Askoz gehiago. Jenteak uste du, ez diote zer galdetuko, ez diote bere semetaz hitz egingo, min emango diot, ondo dago, momentu honetan ikusten dut ondo dagoela, aipatzen badu dion, igual jatzartu jarriko da, negarrez hasiko da, ez da horrela. Zerbait gustatzen bazaidan nire semetaz hitz egitea, eta jakitea jentea gogoratzen duela nire semea, eta hurbiltzea eta esatea, gogoratu dut, semearekin, hori... Aipasarteren bat, edo... Ez badidaten nire semetaz hitz egiten badirudi ez dela existidu. Eta orduen ez existidu da, 19 urte... Egon da. Eta orduenik eskertzen du jendeak hitz egiten didanean. Ez egin beldurrik horretarako, norbaitek nahi badu aipatu, nik inoiz esan dute. Foru batzutan komentatu dut, esan dut, hitz egin, jonetaz eskertzen dut, beraretaz hitz egitea, eskertzen dut. Eta nola aldatu da zure bizitza, Carmen, egun hartatik, abenduak 30 hartatik? Nik esango nuke dana. Dana, goitibera. Goitibera, lehen esan du dana, hori maiaren, hori, guztiz ezberdina. Ez dakit, lehentasunak beste batzu dira, ez dakit, baina erlatibizatu egiten ditu dela gauzak askoz gehiago, bai. Eta lehen sufritzen, eta ez dakit, igual gauza askoz ere simpleago gaitik sufritzen nuen, eta ez dakit zer, eta orain dakit zer dan benetazko sufrimendua, eta orduan, gauzak askoz ere erlatibizatu egiten ditut, askoz ere gehiago. Nik uste dut maite ditudanak gehiago maite ditudala, bai, horrela da. Eta nahi dudana da hori, batez ere, maite ditudan pertsonekin, disfrutatu, egon, eta bizitzarekin berriro ere konektatu, ze ez dut nahi bizirautea bakarrik, baizik eta bizitzan disfrutatu. Galderatako bat hori izan ez, Carmen zuzea izea, bizirauten edo bizitzen gaur egun? Bizitzen. Momentu honetan, nik uste dut ja konektatuta nagoela bizitzarekin, erabakin nuenean hori, Carmen, hemen alternatiba dira, ero biziraun sufrimentu horrekin, edo bizi, eta batez ere bizi maite duzun jendearekin eta bizi zure semearekin. Eta horregaitik esaten du nire semea beti dagoela nirekin. Lehen baino gehiago agian da dena. Bai, bere presentzia nire bizitzan ez dakit hainbestekoa izan den inoiz, orain den bestekoa. Bai, hemen, zuk esan dezu molestatzen dizunetako goza bat ez beretaz ez hitz egitea. Guk beretaz hitz egin nahi dugu eta nortzen Jon? Bueno, nortzen Jon, nizer esango dut, bere ama naiz, ez? Eta arduen, nerabe bat, hiltzan momentuan nerabe bat, bere gora berakin, nerabe guztiek moduan, bere gauza honakin, gauza txarrakin. Orokorrean, esan beharko nuke, ez dakit, pertsona batek esaten du, eta lagun batek, eta ondo ezagutzen zuen lagun batek esaten dit, Jontxu era un disfruton, eta egia da, hori izan, Jontxu asko disfrutatu zuen bizitzaz, eta momentu asko
ditugu buruan, eta argazkietan, eta momentu asko oso onak, eta txarrak ahaztu egiten dituzu, eta onak mantendu. Eta onak mantendu, eta horrela da, baina bai, orokorrean joan zen, pertsona alai bat, bizitzaz disfrutatu zuen, bere momentu txarrak ere edukizitu. Eta, disfrutatze zuela, esaten dudanean, aipatu behar dut, berarentzat oso importantea zen pertsona bat. Eta Oiane bera neskalaguna zen, aur zebixen, 19 urtekin. Eta maitasuna ere ezagutu zuen, nahiz eta gaztea izan, maitasuna zer zen ezagutu zuen. Eta ni beti eskertuko diot Oianeri, beti. Emozionatu egiten naiz. Nire semea oso zoriontsu egin zuen. Oianek, esker Oianei, emango diogu hemendik. Hemendik entzuten hariko da, segurazki, Oianek. Ez dakit lanean zegoen, baina momenturen baten ero bestean ikusiko du, eta oso zoriontsu egin zuen. Oianerekin oso zoriontsu da zen. Eta hori beti eskertuko diot, Oianeri, beti. Eta espero dut bera ere oso zoriontsu izatea. Espero dut, horrela izatea. Zerbait gelditu zaizu Joni esateko? Carmen. Bari hasieran pentsatzen nuen, jakingote zuen, zema maite nuen. Orain esaten diozu, Carmen, zema maite diozu? Zalantzazan hori. Nik uste bazikiela, orain argi daukat. Baina bai momentu batzutan, hasieran esan nuen, esan behar nion, zema maite nuen. Eta, esaten diot, klaro, asko maite dudala. Asko maite nuen. Hori, esango nion. Batez ere. Zer esango luke orain Jonek zu hemen ikusita? Suposatzen dute esango zuela hori da nire ama. Ez zion harrituko, Carmen? Ez dut uste. Nik uste dut ezetz. Eta Jonen eriotza, bere ondoren gortan, zuk eriotza beste modu batera bizi dezu, Carmen? Bai. Nik uste dut eriotza bizitzaren parte badala. Eta horrela, onartu behar dugula. Eta, bai norberaren eriotza, eta baita ingurukoen eriotza. Eta nik uste dut askoz ere gehiago hitz egin behar dugula eriotzaz. Bai norberanen eriotzaz eta bai ingurukoenaz. Baina oso gai zaila da, jenteak ez du nahi eriotzaz hitz egitea. Eta nik uste dut oso beharrezkoa dela. Ez gaude prestatuta, baina, eriotza hor dago, hor. Eta ez du adinik. Ez du adinik. Carmen, hemen egin zenuten omenaldian, esaldi hau irakurri dut, eta nahiko nuken zurekin elkarrizketa bukatu, zure bizipoza gera dadila betiko gure barnean? Lehen esan dudana, disfrutatu egiten zuen bizitzaz. Bizipoza zuen, egia da, eta orduen, gu nahi duguna da, bere bizipoza gure barnean. Eta bakarrik bukatzeko, esan, oso handi bat, nire senarrari eta nire alabari, eta maite ditu dala. Mila esker, Carmen, benetan, eta gu ere gaur gelditzen geha, zure zatitxo eta Jonen zatitxo honekin, eskerrik asko benetan. Mila esker, pasalas. Zatoz, Carmen, eskerrik asko benetan. Esondo. Zeiz politak. Bai. Maitanerekin berriketan ari zinen bitartean mezuak iritsi zaizkigu, irudiak ikusi ditugu, eta jendeak zurekin gauza konpartitu nahi ditu, orduan mezu batzuk irakurriko izkizut. Bale, oso. Lehen da bizikoa. 2018 urtea Gorbean hasi genuen arrebak eta biok beste 100 bolondresek bezala laguntzen. Ezin izan zen familiaren sufrimendua imaginatu ere
ezin dut egin. Hori lehendabiziko mezua. Eskerrik asko. Mezua bidali du Aner Gonzalako. Bai. Bigarren bat, Carmen, esperantza ematen diguzu antzeko esperientziak izan ditugu noi. Gutxika bagoaz aurrera. Eskerrik asko testigantzagatik. Eskerrik asko berari. Eta ondorengo mezuak, kaixo, gaur Andoaingo 18 urteko Asier agurtu dugu buruko derrame batengatik hilda. Oso agur polita egin die, zuek aipatutakoa bezalakoa hor. Bere gurasoeri besarkada bat denon partetik, eta berauen adibidea jarrai dezatela. Eta azkeneko mezu bat bide hortatik, Asier ere beti eramango dugu bihotzean. Asier, asiposi, kriston lagun ona bezala irudikatu dute gaur bere lagunek. Oso ondo. Hortxe mezuak. Zer esango zeniek orain Asierren familiakoei, Carmen? Entxe semea galdu berritan. Momentu honetan besarkatu egingo nituzke. Besarkatu, eta lehen esan dudana. Doloa bizi behar dute, eta ez dago beste biderik. Ez? Baina bere euren ritmora, eta esan ez, hitz egin ez, nahi badute. Edo negarrez egin ez, ni negar pilo bat egin dut, eta egiten dut oraindik. Eta, bueno, hori ez da txarra. Momentu honetan nik uste dut besarkatu. Besarkatu eta entzun sentitzen dutena, oso momentu gaur agurtu dute, imaginatzen dut, oso momentu gogorra izango dela eurentzat. Baina, bizitza eta heriotza guztiz lotuta daude. Guztiz. Carmen, eskerrik asko eman diguzun lekukotasunagatik. Zuei, aukera emotearren.